1986an sortu zen Kot arropa marka ezaguna. Gaur grafikera etorri gara, 30 urte hauek emandakoaren berri izateko. Aupa egunon! Ongi etorri Kotera! Hori, Kot arropa marka ez, duela 30 urte sortu zen. Urte beteko ditu 30 urte. Kontatzen bai gozu pixkat, noiz sortu zen eta zergatik sortu zen, nola sortu zen? Bai. Bueno, berez Tramankulu grafikoak enpresa sortu zen 1984an, 1984an, diseinu grafikoan eta egiten ziren estenografia, geneukan serigrafia mahai bat eta horrela pixka denetarik. Hemen pixka eta raroa zen, porque aiaraldean oso industrializatua zegoen eta gazte batzuk hasi ziren beste gauza bat egiten. Eta ja 1986an horren inguruan azkenean okurritu zitzaien egitea marka bat. Arropa marka bat. Bai, berez esen izan moda bezala, porque nahi zutena esan olako kutsak eta zen como opari bat bezala, gauza berezi bat. Orduan hasi ziren, okurritu zitzaien lehenengokoa izan zen landarea, kostoak eta zuhaitzak. Eta nahi zuten opari bezala. Zadator gehiago, kutsa sortu zelako? Bai, opari gisa. Nahi zuten egin gauza bat berezia. Eta Euskal Herriko motiboekin. Eta orduan hori, ja nahi zuten etiketa berezi bat, zainduagoa, eta orduan, azaltzen, hemen artea, azaltzen zen arteari buruz zeo zer, mendiena, eta horrela. Zen bizka bat, rollo oparitxo bat bezala. Diseinu grafikoaren inguruko naturalki sortu zen gauza bat. Eta guztia hemen ekoiztua? Bai, serigrafia, bai. Eta diseinua ere, eta manipulazioa eta gauza guztiak egiten ziren hemen ere. Kutsa jartzearen barruan, etiketa askoarekin, eta dena egiten zen hemen ere. Hauek izan ziren gure lehenengo mendiak, hau da 86, 87, hauek izan ziren gure lehenengo mendiak. Aurten egin dugula revival bat, aurtengo bilduma, egin dugu erdia revivala eta beste erdia berria ez. Eta dauka kriston arrakasta orain, porque hauek dira justo egin ziren lehenengo mendiak. Gorbeia... Ez zirela izan lehenengoko gauzak, izan ziren landareak eta gero animaliak. Baina bai, markaren iruditzen. Bai. Esaten diozunean, Kot marka ezagutzen duzu, Euskal Herriko mendiak beti jendeak esaten du hori, ez? Mendiarekin beti... Orain ikusita, oso ideia hona izan zen. Bai, orain ikusita, aldetzen baldin badiozu norbaiti, hori ezagutzen duzu Kot marka? Beti mendiaren, hori horrela da, egia da. Ziren serigrafia egiten zen tailerrean. Gero ja komplikatzen hasi ziren diseinuak, mendiena eta horrela hasi zen kanpora bidaltzen. Porque azkenean ezin genuen hemen gauzatu dana. Baina, hemengo inguruko enpresetan eta horrela. Lehen esan dugu ginela Tramankulu grafikoak, baina gero 2006an kooperatiba batetan bihurtu ginen, grafik. Eta 2008-2008 izan zen oso urte potentea, egin genituen gauza asko. Katalogo berriak egin genituen, sartu genituen modelo berriak, ikusten duzunez, guztiak dira gure lehengusu. Lagunak. Oraindik jarraitzen dute. Oraindik jarraitzen dute, hortik dago Zigor ere, hasi zela gurekin, eta badago, hemen, eta badago hemen katalogo guztietan, orain gaur egun gure seme alabak dira katalogoetan sartzen ditugunak, lagunak. 2005an egin genuen lehenengoko jaitxoa Orbean, tailerrean, lagunekin. Lehenengo katalogoa egiteko, justo hau da, ezta? Egin genuen katalogoa pertsonekin. Eta montatu genuen jaitxo bat eta horrela. 2007-2008an erlazio pila bat sortu genituen Euskal Mendi Federazioarekin, bertsolariekin ere, hori zapatu azul ondarrun, egiten genituen bilduma berezia. Markak propioki sortu zituen berezia. Nafarra oinez, eta egin genituen gauza pila bat. Eta izan ziren oso urte potentea. Jun ginen Irlandara, Irlandan zegoen Euskaldun batek
nahi zuen bilduma egin ere, kot bilduma, eta ara junginen Iker eta biok Belfastera, baina ez daukagu argazki bat, bez? Garai horretan. Joan ginen Bretañara ere, Iker eta Bretañara, segolako, porque egia da egiten dugula den euskaraz. Albaranak, fakturak eta horregatik ditugu intuzten. Joan ginen Bretañara, bai, itxaldi bat ematera. Horren inguruan, baina zen euskararen inguruan. Porque hori, ez da normala dena euskaraz egitea, ez? Orduan horren inguruan ere, Bretañara joan ginen, hauek Belfastera ere, egin genuen minik bilduma txiki bat ere Irlandarako. Baina koteire, bai. Egin genituen gauza asko. Eta hau izan zen 2007an. Eta ere Katalunian egon ginen saltzen. Egin genuen eiren bezala, Katalunian ere eta Galizian ere. Eta Galiziako, bilduma bat gero ez dakit oso ondotela zen, baina, a ber... guk saiakerak egiten ditugu beti. Saiatu ginen, bai. Bai, gauza pila. Baina, egia da, urte horiek izan zirela pizkat, lasaiago. Bai. Ziginen, ikerketan, eta topatu genuen hori, existitzen zela kotoi organikoa, eta orduan, gure filosofiarekin bat zetorren, eta orduan hor hasi ginen, eta hortik izan zen, ezin dugu egin ez dena kotoi organikoa. Orduan hortik onarte egiten dugu dana kotoi organikoarekin. Eta bestela, beste fibra, birziklatuekin eta horrela. Eta hori izan zen gure beste puntu bat olan importantea. Eta gero azkena, kasi hola da hasi ginenean online saltzen. Eta izan zen pandemiari esker. Covid-ean ere, hori, euki genuen beste puntu bat horrela zaila. Non saltzen duzu, aipatu duzu ez, kot marka, sarean asko saltzen da, non komerzializatzen da, ez dakit aldatu den ere 30 urte hauetan? Ez, beti Euskal Herrian. Hori, egin ditugu saiakerak Katalunian sartzeko Galizian ez da, baina gure bezero garrantzitsuenak dire Euskal Herriko denda. Baditugu ere, online orain saltzen ari garela, igual Madriletik, Kataluniatik, agertzen dira hor, baina, bueno. Nik galdetu behar dizuet kot marka Laudion sortua da, hemen... Laudioarrak gara. Laudioarrak, arabarrak. Honetan, baina jende askok igual, oraindik ez daki, ez? 30 urteren ostean. Anekdota hori, ez? Marka ezagun bat, hemen... Beti gertatzen zaigu hori. Anekdotarik duzuen. Eske, da... Ez zaigu gustatzen asko lan ere ateratzea komunikabideetan ikusten duzunez. Eta ia da, zaila dela, egiten zaigu, batzutan online ere, Laudioarrek eskatu digute, jakin gabe Laudioarrak garela. Euki dugu hori, online salmentak Laudiokoak, eta porteak eta dena, eta dakizek eta igual deitu, oie, Laudioarrak gara, ematen dizu. Etorri eta porteak, Latiorron geratu naiz kotxez batekin, eta horrela, porque ematen zigun pizkat como palo, ez? Ez dizkigu kobratuko porteak. Eta holako gauza gertatu zaizkigu, egia da. Bueno, tendentzia egia da orain ikusten du atzera begira historia eta nola hasi ziren mendiak eta Euskal Herriko mendiekin hasi ginela. Eta guk daukagu gure adina ere, ez? Baina ikusten dugu igual orain sare sozialekin jendeak, egunean dagoela, modan, jendeari gustatzen zaiola. Sare sozialetan ere batzutan beste markek esaten digute kopiatu diguzu, ez? Eta horrela, eta gaude, Katizari, diseinatzaileari esaten digu, jarri hasi gara urten ere, 1986tik lan, ez? Beste marka batzuk egiten dutena, esateko, hemen gaude, ez garela, jende asko orain marka pila bat egiten ditu eta horrela. Eta gure gai eta tematikekin, naturarekin eta mendiekin orain egiten dira. Kompetentzia handia da. Baina, gu gaude ilusionatuta beti. Eta orain 30. urte urrenarekin, egia da, ematen dizula aukera ere pentsatzeko zer egin dugun, zenba gauza,
Eta ia da, bueno, gu ilusioarekin gaudela jarraitzeko. Hau egiteko ere, egin dugu gure lan, eta esaten, ze anekdota, zenbat gauza gertatu diren, ez? Eta zer kontatuko diogu, egia da ditugula anekdota horrela batzu, niri saltzen noa, konbertsiala naiz, eta Iker, ez da, ateratzen baina hor dago ere. Eta biei gertatu zaigu errepidean hori polizia gelditzea eta zer daukazu hor, porque sakuekin, eta sakuak beltzak dira, eta oso luzea. Eta biei gertatu zaigu polizia gelditzea eta zabaldu, eta eze marka da hau, eta nondik zatozte, eta nongoak zarete, zer daukazu hor, madre mia, eta gertatu zaizkigu horrelakoak, Hemen ikusten duzuna da aurtengo bilduma berria. Eta egin dugu bi zatitan, lehenengoa rebaibala eta bestea diseinu berriak. Eta hau adibidez, hauek dira gure rebaibal, Anboto, Gorbeia, Hiru Errege, eta dago Hiru Errege ia ez daukagu biltegian, porque online dauden salmenta guztiak dira edo Anboto, edo Hiru Errege, denak rebaibala, izan da, egia da, izan dela, porque gero dauzkagu beste diseinu batzuk berriak eta, baina jendea baitu ganeko gorta, hori gurea. Bueno, beti ez dugu esan lehen, baina beti ateratzen dugu Gorbeia. Beti ateratzen dugu, eskatzen digute, beti Gorbeia. Ez badugu ateratzen eta Gorbeia, bai. Da beste, bai. Gorbeia, Itxina, Lekanda, leku ezberdinetatik, baina Gorbeia aldeko zer beti, bai, hori da, ere beste puntu bat errepikatzen dugula. Eta gero egiten ditugu beste era diseinuak, baina hori aurtengoa, hau atera behar duzu, aurtengoa hau mirenen diseinua da. Beti mirene barre, porque ni beti nabil hortxo porque da betirakot, hau bere hori, bai, honi deitzen diegu mirenen diseinua, eta bihotzarekin horrela, goikaldea. Ezagutzen da merkatuetatik, porque azken urtetan lehen egiten genuen behan, baina zen pizka, hotxa pasatzen genuen, pizka desastre. Eta ja hau daukagula txukun, da aitzaki bat ere urtero garbiketa egiteko eta hori jendea ona etortzen denean esaten diogu beti. Hau da gure bulegoa, hau gero kentzen da arropa guztia hemendik eta hemen egiten dugu lan. Hauek dira batzuk, zaharrak, egindako gauzak, hori, 2007 Mendiespo, Nafarroa bainez, beste 07 esaten. Bai, beste bat. Hauek genituelako hortik gordeta, baina, sin más. Hau ere Urbasa, beste Nafarroa oinez. Hau izan zen bertsolari entzako atera genuen. Bertsolari txapelketarako egin genuela. Bai. Kamiseta bat. Hau da gure biltegia. Eta igual, behitu, hemen dago iazko muestrarioa sartuta, gordetzen dugula, eta hemen egiten zen azoka, Hori bilakatu da laudion gutxienez eta eskualdean, evento... Potentea. Zuek ere igartzen duzuena. Hombre, eskaintza bereziak egiten ditugu, eta jendeari gustatzen zaio hori. Eta justo lehentxero garaian egiten dugunez, klaro, da... Abenduan egiten dugu, eta egia da, gero ez da jende gehiago datorrela. Lehenengo, hori, ziren bakarri gure lagunak, etortzen zirela ona, zer daukaten hauek eta egia da, orain ez dugula inor ezagutzen. Eta datoz ez bakarrik Aiaraldeatik, badatozela Aiaraldeatik asko, baina kanpotik ere. Igual batzutan esaten zuen. Aurten jarri dugu Euskal Herriko mapa bat, behan, txintxetekin apuntatzeko nondik datorren jendea, eta egia da, datoz... Euskal Herri osotik, eskertzeko ere. 30 urte hauek ere horretarako dira, eskertzeko hori dendei, porque dendek izan dira gure sostengua, eta familiari ere, eta lagunei, eta hori, garrantzitsua dela hori ere, ez?